Mundua eta giza eskubideak izenburuko zine zikloa antolatu du IPES Fundazioak. 17. edizioa da, aste osoan zehar, hainbat dokumental, film labur eta pelikula ikusteko aukera dugu. Golen Baionan ari dira pantailaratzen lan hauek, klase orotariko giza eskubideen urraketak dira, ziklo honen ari nagusia, tratu txarrak, iheslariak, sexu abusuak, immigrazioa eta tortura, esate baterako. Torturari buruzko dokumentala hain zuzen ere egin du Ander Iriarte zinegileak eta dokumentalaren izenburua Karpeta Urdinak. Ander Iriarte, dokumentalaren zuzendaria, egunon? Egunon, kaixo. Karpeta Urdinak, zergatik? Beno, nolabait definitu nahi genuen zertzan tortura Euskal Herriarentzako edo, gutxienez Euskal Autonomia Erkidegoarentzako. Eta Karpeta Urdinak hori irudikatzen dute, ez? Karpeta Urdinak dira proba, dira ezin dutela esan hemen hau gertatu ez dela, badakigula egia eta justizia eta erreparazioa sortigutela. Nola sortu zen torturaren inguruko dokumentala egiteko asmoa, hasia zein izan zen? Hasia izan zen, nik banukan lagun bat, ikerketan murgildurik zebilela, eta ark ja batzekien nik ze gai jorratzen dituen eta gustuko nituen, eta gonbidatu ninduen aurkezpenera. Ni joan nintzen ikerketaren emaitzen aurkezpenera, eta han entzun nunak lur jota utzi nindun. Osa, hanbetz gaizto handienak supera gintzitun, eta hori kontuan izan da nik nire burua honen inguruan jakitun neukala. Mehan pentsatu nuen, zenbaki hauek, dimentsio hau, proba hauek, jazta. Osa, mendik aurrera gauza asko jarriko dira martxan, kalean erreindikazio bat egongo da, hemen egin duten barrabaskeria ezingo dute gehiago tapatu, eta etzen ezer pasa. Ezer. Eta ezin nuen sinistu. Emaitzak aipatzen dituzu, Eusko Jaurlaritzak 1960tik 2014 izandako torturaren inguruko ikerketa proiektua ezagutu zenuen, aurkezpenera joan zinen, esan duzun bezalaxe, torturaren inguruko dokumentala egin duzu emaitzak ezagutu zenituelako eta ikaratuta gelditu zinelako, ezta? Emaitza horiek zehazterik apur batean bada ere? Bai, ari gara hitzeiten batez ere ze dimensio eta ze sistemalizazioaz ari ginen. Burokratizatu zen torturan nivel batzutara, ia hitzeiten ari garena atxiloketen 25%, osea batetik 4 probatu da torturatuak izan direla. Hitz egiten ari gara zenbaki batzuez, 4.000 eta piko dauzkate probatuta inongo zalantzarik gabe, 1,5 milioi biztanle daukan erkidego batean. Ari gara zenbaki batzuez, exigitzen dutena erreparazioa, trauma eta beste gauza asko, eta etzen ezer pasatu. Eta orduan konturatu nintzen, nik adibidez konturatu nintzen, torturatu bat genuela etxean, eta ez ginara konstiente torturatu bat genuela, zeren askotan ere lortu dute sistemak tortura kolokatzea lau astapotrok ziega batean egin duten Mikel Zabal, Zaion Arretxe, eta, hoiek dira izeberraren puntaren punta. Hoiek dira agian traspasatu dutenak eta kolektiboan geratu zaizkigunak oroitzapen bezala. Baina badago jende asko ez duena bere burua torturatutzat, ez ziotelako besteak adina golpe jo, ez ziotelako besteak adina tratu egin, ez ziotelako... Eta hori ez da horrela. Torturak dauka bolontade bat eta da persona birrintzea, zu zarena txikitzea. Zuk egin nahi ez duzun gauza bat egitea eta beraien menpe geratzea. Eta hori lortzen badute, kiebre hori lortzen balin badute, torturatu izan zara. Eta hemen dauzkagu milaka torturatu, milaka persona, gero gizarte honetan integratu behar izan direnak ukazioa eta erreparaziorik gabe. Eta oso larria da hori. Eta aitortu ez dutenak, ere? Torturatuak izan direla, ez da? Agian bestalde batera begiratzeko eta azteko, horlako egoera latz bat. Nik uste dut bestaldea begiratzea hori pixka bat gehiago ikusi nahi ez duenari esango genioke. Torturatu izan denak ez duena errekonozitu nahi, gehiago da behar duela bere agian hori atzean utzi, ez?
ez da gai erraixa, eta gainera ezin zaio exigitu torturatu batei kontatzea, ezin zaio exigitu behin da berriz azaltzea, hori ezin da exigitu. Exigitu daiteke Eusko Gobernuak egiten duen ikerketa batean, hori egitea daukalako funts zientifiko bat, eta funts probatorio bat, eta Estambuleko protokoloak daudelako, baina guk ezin diogu exigitu jendeari atera dadila palestra batera eta mundu guztiari kontatu diezaion pasaduen infernua, zeren infernua da, hor egiten diren humilazioak, hor egiten diren ez dakit ez da nola deskribatu azken urte hauetan ikusi eta irakurri duana. Karpeta urdina, esadazu, hor nola egituratu duzun lan hori, ezta? Torturatuak izan dituzu elkarrizketarako gai, nola osatu duzu? Profesionalekin aritu zara? Elkarrizketak zeuk egin dituzu? Bizkat horretaz ari nintzen, ez? Nik uste dut nahikoa dela torturatuei exigitzea berriro kamera baten aurrean jarri eta zinemagile batei kontatzea zein zizkioten barrabaskeria. Gu ez gara profesionalak, ez gaude doituta. Persona horiek ondo zaintzeko eta ez gaude doituta ere kriterioarekin esaten digutena egia gezurra ala ez den jakiteko. Orduan lan hori egina dago eta Nafarroan egiten ari dira gainera torturatuen sareak daukala balio bikoitza. Orduan, orain guk exigitu behar duguna da beste gauza bat. Ni dokumental honetan saiatu naizena, nik ez dut ez da torturatu bat entrevistatu. Guk ikusiko ditugun torturatuak dena dira Estambuleko protokoloak edo entrevista bat nola egiten den ikusteko. Guk entrevistatu ditugu lan hori egin duten profesionalak, bermetzen dutenak hau egia dela, eta azaltzen digutenak ikerketa nola egin den, nola probatu duten analisis estadistikoaren bitartez, eta nola probatu duten Estambuleko protokoloaren bitartez hau egia dela. Eta zer da Estambuleko protokoloa? Estambuleko protokoloa da Nazio Batasunak atera zuen protokolo bat, hitzak berak esaten duen bezala, probatzeko tortura gertatu den ala ez, dauka parte forense bat, baina parte forensea denak errexago ulertzen dugu, zeren parte forensea da, mediko bat joten da, egiten du inspekzio bat, eta hau pasatu da, baina tortura pixka bat norabide aldatu du, ez? Argeleko gudatikan, Bigarren Gerra Mundiala ostean tortura ilegala denez, jada ezin duten markak utzi. Eta orduan, eramaten dute tortura beste alde baterantz. Deitzen zaiona tortura psikologikoa edo tortura txuria. Semantika hutsa da zutane artean. Zeren burua eta gorputza ezin dituzu separatu. Tortura psikologikoak egiten duena da bilatu gure garunak dauzkan limiteak eta horiek esplotatu azkenean zure gorputza berrintzeko. Adibidez, tortura psikologikoa da zu bi egunetan ez lo egitea. Saiatu zaitez zu persona bate buiaka, isekaka, bortxatuko zaitula, joko zaitula, zure ama, ez dakiz ere ingo diola makil batekin mai gainean jotzen bi egun lo egiten ez balin bazoaz. Birrintzen zara. Milaka gauza gehiago daude, baina hori da pixka bat, eta orduan, Estambuleko protokoloak egiten duena da psikologo eta psikiatrei eman herramientak entrevista baten ostean probatu alizateko perizialki egia esaten ari denala ez. Eta esan beharra dago, ikerketa honetan ez dutela gezur, persona bat bakarra ere, aurkitu gezurra esaten duena. Bakanen bat, kategoria jetxi diote, torturatikan tratu txarrera. Bakanen bat. 189 edo horrela dira, baina ez dut aurkitu inor gezurra esaten duenek. Dena den, testigantza propioak agertzen dira, ezta? Profesionalak izan dituzuela atzean medikuak, psikologoak, psikiatrak, antropologoak, forenseak eta bestelakoak. Baina testigantza personalak ere, torturatuak izan diren pertsonak ere bildu dituzue lan honetan. Bai, baina esan dudan bezala ez ditut nik entrevistatu. Bai. Dira Estambuleko protokoloak. Bai. Osea, neri persona batzuk eman didate Estambuleko protokoloak, beraiek pasatako informen pasatako Estambuleko protokoloek baimena erabiltzeko. Eta hoiek jarri ditugu. Bai, jarri ditugun guztiak dira, edo psikologoek ikertzeko zergatikan eta nola probatzen duten hori egia dela, ala erakusten dutelako torturaren dimensioren bat. Baina ez dira guk grabatuak. Eta gero, bai egin duguna da, joan gara bai familiar eta bai torturatuen itxiera talde batera. Zer dira itxiera talderak? Dira psikologok eta psikiatrak egiten dituzten terapia sesioak. Zeinetan ez den gertatu denaz hitz egiten, esan ez hau egin ziaten edo ure egin ziaten, baizik eta nola sentitzen diren eta nola egiten dioten aurre horri. Oso ongi, haizu, tortura psikologikoa aipatu duzu,
zer sentimendu izan duzu, ezta? Hau egiterakoan, aurretik ere etxean eta torturaren errealitatea ezagutu zenuela, agian hazia sortu zela. Ez dazu? Bueno, niretzako lehenengo sorpresa bat izan zen, zeren entzun nuenean tortura zertzan, eta gero irakurri nuenean berriro nire aitaren biografia, eta ikusi nuenean enkajatzen zuela tipula horri batek egiten duen bezala garden, aitari galdetu nion, eta behar esan zian behatzala torturatu izan. Hanik esan nion, barkatu baino hori ez horrela. Eta erabaki genuen ikerketa elkarrekin egitea, eta bai, eta torturatu izan zen, eta hala dago probatuta. Eta bueno, nik egia esan etxean nahiko sortea daukat, zeren nire aitak uste dut bere militantziatik, bere intelektotik, bere herramienta propioetatikan, baita ere eukiduen ibilbidegatik, lortu duela nolabait gainditzea. Ez du sekuelarik euki, eta nik ez dut uste gure etxera, gure bizitzara eraman duenik, de hecho ariketa egin dugu hau ondo jartzera, baina nire aitarena esango nuke ere estepzio badala. Eta orduan izan da oso gogorra. Momentu batzutan desesperantza handia jartzen zitzaizun, zeren 1, eta 2, eta 3, eta 4. Datu bat jarriko dut. Orain dela gutxi ari da 1985 pelikula hortikan Argentinako kasuekin bueltan. Une batean aipatzen dituzte ikerketaren datuak. Eta esaten dituzte 30.000 atxilotu egon zirela. Bale, 10 urte da, binon Argentina da. Argentinako hiriburuak 10 milioitik gotxi daka. Ordun, Argentinan diktaduran 30.000 atxiloketa egon bali mazien, eta hemen itzen egiten nahi bale baduzker memoria 40.000 inguru daudela eta 16.000 probatu ditugula, ze gizartetaz ari gehitzeiten. Egia da hemen hildako gutxiago duela, baina ze gizartetaz ari gehitzeiten, nola aldugu euki gizarte bat ez dituena bere ospitaletan trauma klinika bajartzen zergatikan, torturatu batek dakan motxila guzti horrekin jun behar du psikiatra baten gana berak ordaintzera terapia, eta desesperantza sortzen zitzaizun askotan. Baina egiten zenuen aurrera zenenik helburu bat neukan, eta helburua zen ikerketa hori ezagutzea. Zeren ikerketa hori da ikerketa oso lodi bat, ikerketa oso komplikatu bat, beri asko kostatu zait ulertzea, asko kostatu zait dena sakontzea, eta egin dugu kriston urte lana, 6 urteko lana, guzti hori modu argi batean eta pelikula batean jartzeko. Eta hemen deialdi bat egiten dut Nafarroako torturatu guztiei, konfiatu Nafarroako torturatuen sarean. Kriston lana dago, kriston babesa dago, eta zutik zura hitz egiten dizu. Eta gero nahi baduzute filma eraman itzein udaletxarekin eta eramango dugu, eta ni joango naiz eta hitz egingo dugu hortaz. Zeren zerbait egin behar da hemen, eta exigitu behar dira neurri batzuk. Exigitu behar da klinika, eta exigitu behar da inkomunikazio egoeraren amaiera. Sarritan bestalde batera, begiratu duten horiek esaten dute gerra batean geuden, ezta? Alde batetik eta zegoen, bestalde batetik estatua, eta, bueno, torturaren errealitatea hor zegoen, baino, bueno, nahiago genuen ez erreparatzea horri. Hor bi gauza esango nioke, bata, orain gerra rekonozitzen dutenak, askotan esan duten gerra ez dela existitu. Eta hermeneutika joko linguistiko batean sartu dira, esan ez batzuk terrorista dira, baina terrorismo horrek erantzuten dio ez zerezari, ez. Orduan, oain onartzen ari zarete gerra badagoela. Barrio Nuevo. Eta gerra bat balin badago, gerra bat nik dakidana, ez dago giza krimenetatik aske. Gauza bat da, gerra jokoetan egitea, eta beste gauza bat da, adibidez, Guardia Zibil askok esaten zioten, harrapat dituzten eta kideak ez. Guri ez eguna gustatzen da gerra de guerrilla, hau jarri zue txapela, gu jarriko dugu trikornio, eta guazen kanpo batea tiroa jotzea. Noski, bi ejertzituak ez zeuden pareko. Baina hori da beste kontua da. Onartzen balin baduzu hemen egin duzuna, ezin duzu hori egin zeren, estatua beti mekanismo batzuk eduki behar ditu. Eta askoz larriagoa da, estatu batek bere botere guztiarekin, bere okupazio guztiarekin, bere impunidade guztiarekin hau egitera. Eta hori da, gizateriaren kontrako krime bat, nire ustetan. Guardia Zibilak aipatu dituzu poliziak eta ertzaintzak ere torturak aplikatu zituela tarteka aipatzen duzu ere. Bain, ni brometan esaten dut, nire sentsazioa askotan dala, informe hau geratu dala kasoi batean, 300 arrazoigatik. Eusko Gobernuak 300 arrazoi ditu informe hau eskaleratzeko. Eta hor ni oso exigentea naiz, zeren gauza bada Espainiako estatua ukazioan bizi dela. Vale, ukazioan bizi balin bada, zail izango da inolako egia, justizia eta erreparaziorako ezer jartzea. Baina Eusko Gobernuak rekonozitzen balin badu hau, depurazio batzuk egin beharko ditu bere segurtasun indarretan.
onartu beharko du bere segurtasun indarrak informearen egunean, ateratzen aldeko uste dut, nago ziur, ertzaintzaren burua esatera, bere ertzaintzak etzuela zero torturatu. Zegoen Pako Etxeberria alde batean esaten, dozkagu 300, eta bestean beste esaten, ez. Bueno, imaginatu dauztakezuan egintzen anabasa, txioak, eta... Baina, bueno, nik uste dut Eusko Gobernuak egin behar duen bi gauza, lehen esan dut, baina errepikatuko dut, dira, neurri garbiak. Aurrenekoa da legediz jartzea bere poliziak ez dagoela, ez antiterrorismo ez dagoela, ez beste inungo egoerarik, zenetan inkomunikazioa aplikatu ezaken. Inkomunikazioa da tortura hasi daiteke leku bakarra. Ez badago inkomunikazioa zail dauka hastea. Eta bigarrena da neurria jartzea bere sistema sanitarioan arazo hau konpontzeko. Oso arazo larria daukagu eta hemen traumaldetik. Aizu, izen propio bat aipatu duzu Pako Etxeberria. Lan honetan, ikerketa honetan, ikertzaile nagusietako bat, baina badira gehiago. Bai, Laura Pego eta Joseba Beristain dira informearen hiru zuzendariak, baina egia da Pako dala, denentzat, eta Pakok eman dio legitimidade bat, ja ez da bakarrikan ero batzuk esaten duten gauza bat, horrek ez dut esan nahi Laura Pegok eta Beristainek trajektoria eta legitimidaderik ez daukatenik, baina egia da badala Espainiaren barruan eta sektore handitan Pako oso errespetatua izan dela, eta persona honek esatea argi eta garbi hemen egin dena stakeri bada. Bueno, horrek euki beharko luke bere balioa. Orainikan muga asko dauzkagu gainditzeko, eta nik behin da berriro eri naiz esaten, konstiente izan behar garela hemen ze zaila den muga hori gainditzea. Nik uste dut hemen egon dala, barrabaskaria asko egon dira, ezker abertzalearen izenean, nire ustez gauza asko egin dira egin beharret zirenak, baina ulertu da eta gogoeta sakon batean gaude horren inguruan. Kontua da beste aldea ez dagoela inolako gogoetarik egiten. Alde batetik ez duelako nahi, bigarrenetik permititu daitekelako ez egitea, baina baita ere pedagogikoki oraindik ere konplikatua daukagulako. Niri gustatzen zaite aipatzea Tomas Ibaliente Tribunal Superreko epaimaia zala, idatzi zuen, de todas las lógicas del tiro a la nuca, el secuestro y la bomba, de todas la mayor perversión es la tortura, porque convierte en infrahumano al torturado, al torturador y al propio Estado que lo alimenta. Hori idatzi egunkarian eta bi egunetan eta garbitu zuen. Orduan, kontekstu horretan ere nik ulertzen dut zaila dela persona horrei sinistaraztea, baina baita ere esaten da Europako demokrazietan daudela bi persona mota. Sinisten dutenak hemen torturatu denak eta sinistu nahi ez dutenak. Eta, bueno, pixkanaka joan behar gara horrela. Nik uste dut pauso asko eman direla, non dago Mikel filmak asko egin zuen horregatikan, UPN-ek esan zuen familiaren onduan etzela egon, Espainiako parlamentuan ere berriro eskatu ziren azalpenak, orain barri honerokoen, orduan, bueno, ari da ere kontekstua pixkanaka eta berritxarrak kanta esaten bezala alfombrapean hautsuk egiki izkutatu dute, eta, bueno, ateratzen ari da pixkanaka. Beraz, ari gara poliki, 40 urteko balantzea, ezta? Erakusten du karpeta urdinak filma horrek, baina oraindik ere badago beste hainbat emaitza argitzeko, ezta? Lan gehiago egiten ari zarete, proiektu horretatik aritik tiraka beste zerbait egiteko asmoa? Gu orain divulgazio lan egiten ari gara dokumental honekin, leku guztietara joan nahi dugu, eta gatazka ere nolabait berrikusi ez, adibidez, jendeari ez mendikan kanpo asko kostatzen zaio ulertzea adibidez, zenbat jendek pasa dituen zenbat marra, torturatuan nahi izan etzuelako. Agian egin nuen pintada bat, agian egin nuen gauza bat, ostras, nahi bila datozte, basasira. Hori asko pasatu da. Eta hori oso zaila da esplikatzea hemen kanpoan gatazkaren irauntzle handienetako bat tortura izan dela. Eta gero personalki, oraintxe bertan ari gara bi proiektutan buru belarri, alde batetikan Tamara Murruetagoienaren kasua zitzegin nahi dut, Esteban Murruetagoiena torturapean ere hiltako medikuaren alaba da, izugarrizko ibilbidea egin du, ezin dugu ahaztu bere ibilbidea hasten dela
impuesto revoluzionarioko karta batekin, eta baita ere erakundeak 13 egunez egindako pistolapean egindako sekuestro baten bitartez, bere familia sekuestratu zuen erakundeak, eta bukatu zuen azkenean Guardia Zibilak bere aita hiltzen, eta Tamarak bota ditu azkeneko 20 urteak izugarrizko barnelan egiten, bere historia ezagutzen, bere historia zabaltzen, eta, bueno, espero dugun lan hori helaraztea. Eta gero Merinotarrekin ere ari gara La sombra del nogal, Jon Arretxeren liburua filme bihurtu nahian. Eta, bueno, jaso ditugu Nafarroako gobernuaren laguntza eta Eusko gobernuarena, eta, bueno, jarraitzen dugu hil honetan. Horiek aurrera begira proiektuak, eta atzera begira, zuk zenbait lan aurretik egin dituzu filmak eta dokumentalak ere. Bai, bueno, nik uste dute batez ere giza eskubideen kontuak niri atrabesatu nau. Ni fikziozko formazioa daukat, eta fikziozko laburrak egiten hasi nintzen, fantastikoa, otxoko, orain Irati estrenatzen ari den horretan. Barcelonan ikasi zen. Hori da, Irati estrenatzen ari den horretan, jelosia bizka batekin begiratzen duz, zeitxura politxa daukan, zeundo. Baina momentu batean, erakundeak utzi zuen armagabetzea, eta nik esan nuen horren hitz egin behar da. Eta egin nuen lehenengo lana izan zen, joan nintzen ere herrira, Oiartzunea. Bertan ezker abertzaleak izugarrizko indarra dauka, oso hegemonikoa. Enean nik txikitatik enuen bizitu ura bloke bakar bat bezala, ikusi nituen indar asko zeudela hor kontran, eta deskubritu nuen etak lehenengo aldiz hil zuenean Oiartzuar bazegoela hor, Etxebarrietarekin zijoana Oiartzuar zan, Iñaki Sarasketa, ondoren etak akatu zuen lehenengo politikoa, Oiartzungo alkate izan zen, eta lehenengo personak ezker abertzalen izenean esan zuena violentziari uko egin Rufi Etxebarria zan, Oiartzuarra. Eta orduan nolabait kontekstu guzti honetan deskubritu nuen bazegoela ezker abertzaleak violentziaren inguruan okizuen errelazioaz hitz egiteko leku bat. Eta horrela egin nuen Etxebarriatik Etxebarriara, nahi duenak ikusgai daka, dagoeneko sarean dago, eta, bueno, hor sartu nintzen zurrunbilo batean, eta ordutikan memoriaren ingurua lantzen ari naiz. Atzo ikusgai Golemen, zure lan hau, karpeta urdinak, aurretik zinemaldian ere, eta hemendik aurrera nazioartera joko duzu zein da plana? Gaude, pixka bat, emozionatuta, eta ez dakit nola esaten den euskeraz orain gainezka, bai. Aparraren gainean. Bai, hartu gaituzte munduko dokumental jaialdi handienean, ITFAN, Amsterdamen, eta horrek bi gauza esan nahi ditu. Alde batetik oso jaialdi politikoa da, eta oso sekzio politikoan hartu gaituzte, beraz, harrigarria dela, hemen pasatu dena. Jendea harrituta geratzen dela, batez ere ulertzen duenean ez garela frankismoazari. Eta bigarrena, dokumentalak badituela doai batzuk autokonsumotik askotan hemen egiten diren lan asko, voluntade askorekin egiten dira, batzuetan agian ez dira ezta profesionalak egiten, eta askotan autokonsumo batean sartzen garela, eta bueno, badaukagu esperantzak honek, muga horiek gainditzea ere bai. Nik eskatuenago, egia esaten balin baduzu, generazio aldaketarekin. Ez dut esango askotan esaten den bezala gaur egungo gazteak, zenen gaur egungo gazteak, gu ere izan ginen egungo gazteak, eta guk ez genuen idearik ezertan, ez da beraien errua. Ez da beraiek ez dakitela historia zezerrez, ez da nire kezka, ea nola lortzen dudan beraien gana iristea. Hor badaukate muga bat, ez dakidan horrein bertan generazio aldaketa hori egin, nola joan lekuetara eta edade media ez izatea 50 gutxi. Aizu, amaitzeko, bai, tortura politikoa desagertu da, baina gero eta etorkin gehiago datoz gurera. Eta, ez dakit, persona horiekin nahiko tratu bortitza izaten da sarritan, ez dakit, laupareten artean, komisaldegietan, eta, bueno, agian nahiko tratu txarrak gertatzen dira, edo pensa liteke. Tortura politikoa desagertu dela esatea, berriro semantika kontua da, tortura guztia da politikoa, arrazoi politikoa daudelako torturaren atzean. Sistema bada, eta sistema horrek arrazoi politiko batzuengatik egiten du. Eta bigarrena, bai hori esaten joan, agian karpeta urdinak ez dakitzeko lorik erabiliko dituzte, baina hemendikan urte batzutara, 20 urtetara edo, seguro Zeuta eta Melillan nirearen antzeko dokumental bat eta ikerketa bat egin beharko dela. Hori argi dago, estaduak erabiltzen du tortura, bere sistema basea, bueno, eta batez ere,
babestuak ez dauden terrenotan. Lege antiterroristak ematen zuen marko bat tortura egiteko. Ceuta eta Melillan CIES internamentu zentruak ematen dute berdina. Eremu bat ez dagoene kontrolatuta, eremu bat ez dakizuna ze pasatzen den hor barruan. Eta hor gertatzen dira munduko barrabaski guztiak. Eta hori pasatzen da Espainian, eta hori pasatzen da Frantzian, eta hori pasatzen da Holandan, eta hori pasatzen da Italian, eta hori pasatzen da Alemanian, eta hori pasatzen da mundu guztian. Zeren egia baldin bada ere, lege internazionalak galerazten duela, sortu ditugu ere lege batzuk hori permititzen dutenak. Ez legalki, baina ematen dutenak markoak. Eta irailaren 11 aurrera hori asko onditu da. Bada proba psikologiko bat, esaten dana neurtzeko gizarte baten torturaren aurkako kontrako repulsioa, eta beti izaten zaio erloju bombaren proba. Zu daukazu terrorista bat, eta terroristak esan dizu leku publiko batean jarri duela bomba bat, eta lertuko dela 2 ordutan. Edo zer gauza egingo zenioke jakiteko non daukan, ala ez, hori da marra etiko morala. Galdera hori adibidez, ezezkoaren erantzuna, asko jetxi da, baiezkoaren kontra, azken urtetan Europak euki duen oaldiari esker, niza eta guztia bak. Ander Iriarte, zinegile, benetan interesgarria izan da, zure lanaren, dokumentalaren inguruan hitz egitea karpeta urdinak, espero dugu, laizter gurean aretoetan ikustea jo eta ongi izan. Eskerrik asko. 1, 2, 3, 4! Metrópoli Forala, Euskal Herria irratian.